Guretzako egun garrantzitsua ez, egun historikoa, ez? Espero dugu gaur historia egitea, Usansloko herrien, eta oso pozik hasi dugu egune, oso pozik urduri kutsua probategaz be bai, baina oso pozik eta bai, 40 urte eta gero azkenik Galdakoko udaleak galdetuko esku, ia udalerri independiente nahi dugun izan ala ez, eta herri berde dago, ilusinoz bidea egiten eskolaraino boska eta erabakitzeko eskubidea hartzeako gogotzu, eta ilusinoz, indarrez eta posik. Alanda be, esan dozu loteslea ez dela, guk ingu loteslea izitea, ez? 2014 urtean egindako galdek eta bez esan loteslea. Ez da ofiziala izan ez ere, eta lortu genduen gure helburua zen foru arau aldatzea eta eskubidea bereganatzea, eta gaur be hori pasatzea espero dugu, ez? Loteslea ez dan edo ez izan arren guk ingu erabakitzea o errespetatzea, ez? Eta lotesle izitea. Garren galdeketan, ia 2000 pertsona baietza eman genuen beste 200 bat ezetza. 2000 eta piku joan ginen boskatzera. Udal hauteskundetan ere gutxi gora bera 2000 inguru iziten gara boska ematen dugunok desanezinoari, eta gaur 2000 inguru izango bagina posik ospatuko genduan, eta parte hartze altua eukiko bagenduan, barata hobeto. Azkenean badakigu gaur, ez dela edozein egune, gaur egun historikoa da, gure prozeduran azkenengo hitza, herritarron hitza gaurkoan dago, egun hau ez da berriz bueltatuko, eta espero Usanslotar donok hurbiltzea erabakitzeko gure etorkizuna. Uste dut giro berbera dagoela, esan bezala sentimendu pilo bat koktelera baten sartute, urduritasuna, posa, ilusinoa ikusten dugulako hor gaudela, eta ja eserrez jakula faltatzen 113 udalerri iziteko, herritarrok egin dugu bidea, herritarron gandik gaur egun hemen, gaur galdeketa ospatzen eta herritarrokara etorriko garenok boska emotera, dudarik ez. Ez dut beldur, ez? Argi dago hemen kompetentzia duena Bizkaiko Foru Aldundia dela. Bizkaiko Foru Aldundia da erantzunkizuna eta kompetentzia dekona desanezino zein segregazio prozeduratan. Eta guretzako espresuki 2015 urtean aldatu egin zen foru arau hau, debekoa gainditzeko, guretzako egindakoa da. Ez da PRS-a foru arau hori gainditzea, eta landa be memoriak esaten duen bezala baldintza guztiak edo exigitzen dituen baldintza guztiak betetze goguz. Beraz, uste dugu euren erantzunkizuna dela, eurek diseinatutako arauak eta legeak aplikatzea, ez? Kasu honetan, foru arau hori ez da izin aldatua, ez da izin deusestatua, foru arau horretan 2500 biztanlego kopurua argizten da. Beraz, espero dugu hori aplikatzea eta arazorik ez izitea. Arazorik egotekotan argi egongo zen, borondate politikorik ez dagoela eta prozesu juridiko batera pasauko ginean. Eutziko etzegu heltzean bada, baina ez dugu, espero euren kontra doalako, ez? Eurek sarritan entzuten dugu telebistan, esanez, la convivencia hay que respetar los fueros, holakoak, ez? Zentzu eukiko liduke orain eurek diseinatuta egindako foru arauak eta ez denke zentzurik, ez? Hasiko gara prestatzen autobus karabanea joteko batzar nagusitara. Han izango gara, eurek izango da azkenengo hitza eta gure ilusioa eta esperantza da errespetatzea bai adituek eta memoriak esaten dabiena eta bai herriak erabakitzen duena.